Euskadi zenbakitan. Euskadin 2 milioi pasa pertsona bizi dira. 780.000 familia inguru. Biztanleen 149 gizonak dira, 151 emakumeak. 120-65 urte baino gehiago ditu, 117 19 baino gutxiago. Biztanleen 108 atzerritik etorri da, batez ere Magreb eta Latinoamerikatik. Biztanleen 146 ezkondua dago, 143 ezkon gabe, 111 banandua, dibortziatua edo alargondua. Emakumeek lehen aurra 32 urterekin izaten dute, eta 84 bat urtez bizi dira. Biztanleen 150 osasun ona dute, 123 oso ona, 117 ala moduzkoa haien ustez. Biztanleen 137 euskeraz ondo daki. Ikasleen 158 haur eta lehen hezkuntzan ari dira. 171 D ereduan, alegia, dena euskaraz gaztelera izan ezik. 130 bigarren mailako hezkuntzan ari da, eta 115 unibertsitatean. Euskadiko jarduera tasa 145 pasa da, langabezia 114 inguru. Euskal familien 167 ordenagailua dute, 163 internet, 160 posta elektronikoa eta 182 mugikorra. Biztanleen 129 egiten du erosketarik interneten. Familia etxebizitzak milioia pasa dira, 184 etxebizitza nagusiak. Urtean zehar 800.000 pasa turista atzerritar etortzen zaizkigu, batez ere Frantzia, Erresuma Batua eta Alemaniatik. Pertsonen 151 egunerokotasunean garraio pribatuan mugitzen da, 128 publikoan eta 131 oinez edo bizikletaz. 100 biztanleko 54 auto, 9 kamioi eta 5 motozikleta dauzkagu. Datu interesgarriak, ezta? Nola dakigu horren beste? Estatistikari esker. Zientzia honek errealitatea gure bizitza azkenean hobeto ezagutzen laguntzen digu. Eta nork lantzen ditu datu hauek Euskal Autonomia Erkidegoan? Eustatek, Euskal Estatistika Erakundeak.